Kaixo, gaur emakumearen egun internazionala da eta gustatuko litzaiguke Emeki elkartetikan zer prestatu duzuten asteontako jakitea. Kaixo, arratsaldeon. Lehenengo astelehenetik larun batera 10:00-tik 6:00 daukagu emakume artisten erakusketa, Arma Plaza Fundazioan. Bertan daude margolanak, zeramika, eskultura txikia, collage, birziklatutako materialekin egindako lanak. Orokor. Martxoan 8 dago dokumentala proiekzioa Las Maestras de la República erderaz itxasetxean, auditorioan arratsaldeko 7:00. Bihartikan aurrera 9:00-tik 12:00 Emekin bertan ikasleen lanan erakusketa, trikota, eskulanak, jantzigintza, bitxiteria, eta gero larun batean lehenengo andereñoakin solasaldia, euskeraz, eta gero jarraian afari merienda, hoi Emeki elkartean. Eta gero igandean 12:00 Ana Maria Elizazun omenaldia, txalapartariak, trikitelaria, bertsolaria, dantzariak, eta bar. Esplikatu aldi guztu pixkat ekimen hauen helburua. Helburua da aldarrikatu eta lagundu emakumei eta asko falta dela berdintasunerako. Ikusi dugu larun baterako solasaldi bat prestatuta daukazutela Emekitikan. Pixkat esplikatu aldi guzu. Bai, aurten Emeki elkartean emakumeen astea ospatzeko irakaskuntzarekin lotutako jardunaldiak egite erabaki dugu. Eta jardunaldien hauen barruan solasaldia izango da. Horregatik, gure solasaldia edo bertako lehenengo andereñoei buruz izango da. Gure omenaldi xumea eskaintzeko asmoz. Aurtengo omendua Ana Maria Elizazu da. Pixkat esplikatu aldi guzu emakume honen historia eta zergatikan omentzen duzuen. Bai, aurten nahi izan ditugu hezkuntza eta hizkuntza lotu, euskera alegia, eta lan isil asko egin duten emakumeen alde. Eta horregatik aukeratu dugu Ana Mari aurten omenaldia egiteko. Bokazio handiko irakaslea eta bere ezagoririk garrantzitsuena, eta egun osoa klaseak ematen talare bukatuta gero laguntza behar zuten ikasleei laguntzen. Eta gero jubilatu ondoren baita berdin jarraitu du klaseak ematen inmigranteen semei eta baita mintza praktikako talde batean partaidea da.